Egun batzu pasatu dira eta oraindik sinistu ezinik. Aspaldiko ametsa da zarauzkoa, askotan imaginatu nun ere burua zarautzira bazten, momentua abiatu zanean eta lortu dut ikaragarria. Zarauzkoa ametsa bat izan zen kirol munduan, baina kirol mundutik haratagore bai, lehen urtean ama izan nintzen. Eta Peioren etorrerarekin nahikoa landu Helene Alberdik mediku lanak, triatloia eta amatasuna uztartzen. Nik uste dut ama izatea ez dela oztopo bat izan behar orokorrean emakumearentzat. Ez kirolean, ez lan munduan, musikan, ohituta gaude gizonezkoak ikusten familiarekin, eta haiei ez aizkiolako gauza galdetzen ere ez, askotan guri nola egiten duzu ama izan da, beste batzuk ere badira, ez da? Urra aparretan da bilbotarra Zarauzko garaipenaren ostean, baina garaizaiak ere egokitu zaizkio. Osaba, Alberto Sololuze, Zaldibarko zabortegian desagertu eta bozeramaile lanetan aritu zenean esaterako. Gorpuak eta gertatutakoa argitzea. Azken urteak oso gogorrak izan dira, nire inguruan, eta horrek postasun gehiago ematen dit, eta oso kontziente naiz ere ez naizela beti egon golatu aparretan, eta etorriko direla berriro gara gogorrak. Zumaian bizi da egun Helene Alberdi, baina bilbotarra da jaiotzez. Bilbon irailean jokatuko den Europako txapelketa du begizkiota. Europako txapelketan parte hartuko lehen aldiz, eta gainera non eta Bilbon, orduan pentsatze gutxarekin ere oioi purdia jartze zait, baina gustatuko litzaidak ni daukadana ematea eta aurreko postuetan egoterik daukadan.